Mikel, itxei. Bueno, Mikel, zenbat urte egin dituzu? Bat! Ez! Zenbat urte bete dituzu? Hiru. Bueno, abestuko diegu. Bai. Venga, bat, bi eta hiru. Zorionak zuri. Fuerte! Añaden lo canta fuerte. Soriona, Zuri, Soriona, Beti, Soriona, Mikel, Soriona, Beti. Aider, piztu. Berriro! Mikelek itzaltzen du horrela. Ze haize bihurria da bilen gaur? Itzali. Ai! A ver. Venga, Mikel! Jarri Josu, venga, itzali. Txalo beroa! Aupa, Mikel! Jakilo zorion, izu eskeitzen. Horrela! Beste urte berri bat duzulako arte. Baiek asmatu zenbat dituzu betetzen. Zergaitik ez ditugu txaloka zenbatzen. Fuerte! Bat! Bi! Hiru! Mikel, zenbat urte bete dituzu? Zenbat? Hiru korpo bete ditu. Plazan nengoen, jolasten txirristan, txori misteriotsu bat hurbildu zitzaidan. Ipuñak
Martin, Mikel, hemen nago. Hau iratiri. Iratiri.